Bueno, arratsaldeon, Bizirauten 2.0 bideo podcast saio honetara, Jon Iruretagoiena Ezeiza, Eider García Garikano, ongi etorri bikote. Eskerrik asko. Esker. Ondo zaudete, ongi etorri. Biak ibiltzen zarete joskintzaren munduan, eta Donostin biak sortu duzue, zuen estudio atelierra, bat Morlansen, beste aparte zarran, zorionak parte horretatik, egin duzuen lan guztiarengatik, nolakoa izan da prozesua, nondik jaiotzen da zuen proiektu propioa sortzeren ideia? Bueno, nik esan berdet egia esan, bastante garbi nekala ja karrera bukatuta gero nire aldetik nahi nuen lana, azkenen iruditzaiterako gure lana oso kreatiboa dela, orduan, enun nire, besteik ez banu neuki, baino nuke, baina, hasieran bai nahi nula paso bat eman, nire kreatibitate hori aurrea bultzatziaz, da ez beste pertsonentzako hori sortzia. Azken gehien bat horretik anekan garbi, nire aldetik nahi nula jarri, eta nire ideiak nahi nitula sortu, esango genuke. Eta aukera ematen diztu proiektuak horretarako? Horia, azken nire idea zen, ni pixkanaka hasi nintzen, ez da derrepente zerotikan atelierra erikietela, baina bai egia da, karrera bukatu nunen, bultatu nintzela Bartzelonatik, Zubieta mizin nintzen orduan, Zubietarra naiz, eta etxen hasi nintzen hasieran lanen, eta, pixkanaka, hasieran hasi nintzen kamisetak egiten, sudaderak, pixkat merchandising, azkenen dirua irabazten hasteko baita ere, gero inbertitu alizateko, nire atelier hortan. Azkenen ez dalako gratis ez dare, lokal bat hartu, alkiler bat, azkenen dana zaila da. Orduan pixkanaka hasi nintzen hortikan, eta jendia gerturatzen hasi zen, neurrira erropa eskatzen hasi zen, eta orduan ja ikusi nuen bai beharra gehiago, etxetik ateatzeko, azkenen ezagunekin da lagunekin etxein ondo, baina azkenen ja jende ez ezagunekin, ja, etxen sartzia itezitean ja, zailagoa, aukera aukiz gero, ebitatu nahi nuen gauza bat. Orduan, hola inun pasua, eta COVID-a eta gero, 2022, egin nuen atelierra Morlansen. Hortik hasten da dena, oso ondo. Zure kasuan antzekoa Eider edo? Nahiko antzekoa egia esan. Egia da, ni lanean hasi nintzenean gradua eta bugatu ondoren, egon nintzala sastreria ezberdinetan, marka batean ebaita, eta hor bai irakatsi zizkiatela teknika ezberdinak eta, baina egia da bai ikusten nula tope bat jartzen ziatela ikasteko prozesuari, eta ez zizkiatela behaien sekretuak erakutsi nahi, eta azkenean tetxo bat jarri ziaten, eta ordu asko sartuta behaien, esan ez bezala, behaien proiektuari begira, nik azkenan erabaki nuen etxera bueltatzea eta nire proiektuarekin hastea, ikustea ze pasa ziteken, eta horren arira iriki nuen, saietu nintzen irikitzen poliki-poliki estudioa eta egia da, badakat nire familiaren laguntza oso ondia, txoko bat uzten diate noizbeinka etxetikan pixkatateatzeko eta orduan, hortikan aurrera, guain ja, esan dezaket, lortu dutela beste toki bat, grosen, eta horren prozesuan nagola, eta azkenan Jonek esan duen bezala, ez da gratis, eta horren atzean badagola, aurrezki asko, inbertsio handi bat, sakrifizio asko azkenean, eta egia da, hori aurrera eramateko, holako goza asko inberdiala. Así que, nago pixkat oso hasieran. Baina gauza oso handik iten, hasiera horretan. Egia da biek ikasi duzutela kanpoan, Londres eta Bartzelona. Badago aukera hemen gertu ikasteko joskintza, kanpora joan behar duzu derrigorrez, zergaitik aukerak eta hori zuen partetik? Nik egia esan, nik erabakin nunen ikasiko nula, ez nekan ezaguta hori hemen ikasteko aukera zen nekan. Korte konfekzion badago erdi maila, goi maila bazion, baina karrera ez nekin zeonikan. Ez dakit noiz indituen aukera hauek, baina oain bai intatu nahi zela, jakin dut gertuko jendeagatikan, hemen gertua gore ikasten nahi diala, orduan nik egia esan panikoan ekan kanpo ateatzea eta enun nahi. Azkeren gogo horrek eta ilusio horrek eramantziaren Bartzelona jutea, baina hori, ez nekilako gertugo beste aukeraik nekanikan. Baina oain bai, hori, jakin dutela gertuago badaudela aukerak.
bueno, ausarta, ez? Beldurrekin eta bar, baino aurrera egin behar. Londres antzeko edo... Bai, bueno, nik egia da, DBH garaian tala, inula kurtso bat, bueno, pare bat kurtso Amaran dagoen tailer batean, Asun Dominguezekin, eta berearekin hitz egiten, bueno, ba, zein izan ziteken urrengo pauso, azkenean ez jakintasun handia zegoelako honen inguruan, berak esaten zian, kanpora joan barzala, hemen ez zegoela ezer ez. Eta, bueno, egia da, egon nintzala pixkat begiratzen, aber ze egon ziteken hemendikan, eta ikusen nuna zen, Errioxan zegoela unibertsitateak, bai, olako karrera bat ematen zuna, eta gero Bartzelona, Madrid, bueno, eta beste hanbat tokitan. Eta azkenan erabaki nun, bueno, formakuntza profesional bat itea AEG-en, hemen Donostin, eta egia da, bueno, 2 urte horietan, bai ikusi nula, azkenan industrializaziora bideratutako karrera bat danez, hori enula nahi. Orduan, bueno, ba, gauza bat osargi eukita, ba, aukera handia izugarria eukinun kanpora journalizateko, eta ba, Londresen ikasi nun sastreria, azkenean. Eta bai egia danik, askotan pentsatzen dut, sastreria bai ikasi nula karreran, baina gehiago ikasi nun, gero ja, ba, praktiketan edo lanean sastreria eta antaula, orduan, edonork ikasi nahiko balu sastreria, bai gomendatuko niela sastreria batera jutea, ba, intentzio hoberenarekin eta ahalik eta gehien ikasteko aukera eman diezaieketelako. Prozesuan ikasten da, ez? Egiten. Nik uste lan hau gehien bat hori dela. Josita urteek eta azkenen nahi ez dena. Nik gehien gustatuko zena izango litzake ez karrera bat itea bakarrikan. Dakien basatetena. Andre helduk bizitza guztian lanen ondianak hortan, hoiei ikustia josten netzako nik uste opari honena izango litzakela. Azkenen ondo neukitzia Andre heldu bat, ondana bizitza guztia hortan eta ez karrera bat ikasiuna. Dala, azkenen dalako ensai horror, lan hau. Asko praktika, gaxki josi, deskozitu. Azkenen da, hori, iten, da prozesun ikastean lan bat, esan nuke dela, garrantzitsuna hori dela azkenen. Claro, zenbat emakume ongo dira hor, soberan dakitena josten, bizitza osoa pasautena, belaunaldi ere traspaso hori egiten da, ez? Hor ere badago gai bat pixka eta horreago joko duguna. Zuen proiektu hau sortzen, ze limite mugarri, ze aurkitu zue bloke horik egonda, erresa izan da sorkuntza hori, norbait astear baldin badago, zer gomendatu? Jo, niri iruditzen zait dagoela ez jakintasun handi bat. Eta azkenean, zu bakarrik hasi barbazea olako proiektu batekin, ez dago inor, rollo mentore modukoren bat, edo ez dakit, hortan jardundunak edo, esplikatu alduna, ze pausu eraman. Azkenean, norberak emate ditun pausuak dira bere kondizioak, bere baliabideen arabera hartzen ditun, aukerak, eta hola, eta niri bai iruditzen zait, dala, oso zaila eta azkenean alor asko kontrolatu behar diala, ez bakarrik zure alorra dala nahiko handia, nire kasuan sastreria, baizik eta gero administrazioa, autonomoen movida guztia, kontabilitate guzti hori. Dana. Gero baita, legalidadeak lokalarekin, udalarekin konbertsazio asko eta asko. Orduan, badia gauza asko, azkenean zure eskutatik eske ies egite dute. Orduan, egia da oso bakartia dela bidaia, nire ustez. Guztiz ados nago, azken nintzen zitzaian nik baita ere zan, azkenen zune ezula idea fijo badakazu eta garbi dakazu zure burun zen egizun, baina horta iristeko oso zaila dela bidea. Azkenen esatena, gauza pila daude ez dituzunak ezagutzen da nik esaten nun. Ez dinten kurso bat erakuste jatena hau iten. Azkenen bai egia da, adibidez momentu honetan, eta zerbait administrazioko gaiak eta papelak eramaten da, pixka gainetik esplikatzen zuen, baina gara azkenen benetan barruntza duenen, da como sos, gauza batzuk esatezu, ez dakat ideaik, ez dut zer ikasi, eta, karo, zerbait gaxita lemazu, inork ez dut esaten, hau gaxia da. Eta azkenen da guk etxen adibidez nik esaten una, ordu arte, zein dudakazu etxen da galdetezu eta erantzuten jutea, baina ja zure karrera, zure gaia danen, inork ez dakat ideaik. Horren zatezu, zene galdetuko jot, ez balmadakazu ondon lagunen bat, edo lehenago, zure lan berdina induna eta emprenditu eta bestela inorrek ez daki zer esaten. Horren, denbora guztin dela oso bide, ez zerbait saiatu iten, gaxikatea da. Hemendikan ez, beste oso, probatzen jun, azkenen iruditzen zait
oso luzeitea baitare, ba hori, zure burun, seitun iristia zenekan puntu batea iristeko, zenbat paso merrituzun, da zenbat, ba hori, faio merrituzun, eta bazkenen pixkat nekez aitea badakala. Eta ez almakazu oso seguru zure burun, eta ilusioa handia, osea, bideen usteko aukera asko daula eritzen zainei. Guztiz. Karo, marka hori sortu arte da on prozesu guzti hori, ez? Zen marka zuena, Jon Iruretagoiena, eta Garikano Estudio, ez? Bilek dute gaur egun izen bat, eta lortu duzu kriston lana, baina badago guztia bizkutuan ere. Guztiz. Osea, bada bidai bat ez dana erakusten, ez da polita erakustea, ez da ezakitzen badei inbarra izan ditut, ezakit nori lortzeko ezakitze baimen edo hoi da, osea, holako gauzak azkenean, bueno, ez dira politak, polita da ikustea, segundu bat zu josten, beste bat patronatzen, eta beste bat pedalari ematen, osea, beste dana da pixkat, bueno, anekdotiko. Total, azkenean jenik zaizta, ke guai, zure gustatzen izun zerbaitetan lanen, eta zu bakarrikan, zure estudion, da karo, zu baizea zure burun pentsatzen. Osea, igual, egun batez hartu berrituzu, 14 ordu lanen, inbertitzeko lokala orden diurrezulak, osea, azkenean atzetikan, eta zu naizta, aldeet, eta nahi dut, eta aurrea. Batzutan badaude momentu, ez dela pentsatzen, egintuzun paso danak, eta bajo goza den momentu baitare, eta azkenean kontuatzea zer da honatzen, zema gauza egintuzun, da ondo da olare bai, kontuatzea, indeun lan guztia, askotan pentsatzen, oain hasiko banitza jakingo banu zema lan zehonatzetik ez dakit hasiko nitzaken. Osea, total. Eta azkenean, oain iritsiga puntua oso polita da, eta nahiz gauza momentu zaiak euki, ja merezi gula eritzu zaiz, ja dakau bastante, baino biden, esate dizut, egun batzu daude, esate zula, igual ja, hemen ustet. Azkenen, zaila dalako, eta gauza asko ezagutzez dituzunez, ez dakizulako nola jarraitu aurrea, zen laguntza eskatu. Ja, bilek dakazue kriston pasilloa. Bai. Ikustea, zuen lanean. Ez horretik gaudela hemen. Pasioa duzulako. Bestela ez. Nondik hasi izan, zuen zaletasuna? Nerea, nik uste izan zela egitetik. Eta gero ja ikustetikan, zer dagon struktura dakan arropa baten atzean, osea, amerikano baten atzean, galtzen atzean, zenbat zati eskuz josi behar dian, eta hola, eta nik uste hortikan detailera begiratzean sortu zitzea dela gogoa gehiago jakiteko eta gehiago ikasteko, ez industrializazioa, osea, mitiko, patrogintza industrialean edo hor dana, azkarrago egiten dana, detailera zala begiratzen, eta hola, orduan nik uste hor bai ikusi nula, hemen badago zerbait, ezakit, ikirtzeko edo lokesea, orduan, ezakit, asko gustatu zitzaidan alor hori, eta ja hortikan aurrea bihurtu naiz pixkat obsesiba horrekin, osea, asko gustatzen zait, orduan nik uste horrek bultzatzen hauela, azkenean. Nik azkenen sastreria ez dite, baina pixkat hori da. Nire atelierren gehien gustatzen da, nire ez dagogarren nagusetako bat esango nuke badala volumena eta tekstura desberdinak erabiltzea, orduan asko gustatzen baitare, hori. Jakitea, karo, ikustegu jendea ez du jo soineko polita, baina azkenen atzen ordu asko daude baitare, nola, volumen hau ikustet, baina ez dakit nola sortu. Azkenen, hori dana ez zitia erresa eta patroi hau kalkatu, eta tela ezberdinetan egin. Azkenen gehiago, buelta matia, nola sortu, volumen horiek, hori, kuriosidade puntu hori, azkenen egunero zure lana desberdina itia iteuna. Osa, ez egunero, azkenen esatezuna, behak, produzio baten, azkenen demora guztien zaude, josten, poltsikoak hori da, o manga bat, azkenen gukite deuna zerotik hasi, eta entrega arte ite deun lana da, orduan, hori, demora guztien da, sortzeko figuninen aurrena, zenei deunin. Gero, nola sortu, ditugun gauza horiek, ze batzutan, karo, etortze gagora, eta esatu dugu, indetau, baina ez tekit nola. Orduan, zenbat ordu, azkenen hori lortzeko, edo forma hori egi bihurtzeko. Orduan, berdina, nik uste, ez da sastreria, baina azkenen antzeko zeak, gustatzen eskigura. Bai, guzti, ez da gero baita azkenean, enfokatzea eolako detailetan eta volumenetan eta teknikan azkenean bai albidetzen dula
pertsonak, osea, klienteak nahi duen volumena lortzea, eta horren atzean, ezakitzen froga egitea, erabakitzea, bale, pues igual bidea hartuko dugu edo beste hau, jo, zuri hobeto gelditzen zaizu ezakitzer, edo, bueno, gomendioak daudela atzean baita, eta orduan, teknikarekin eta bakoitzaren esperientziarekin taula azkenean, bai, eraman dezakegula ropa pieza hori, oso pertsonala izatea. Hori da, nahi dantokira, total. Eta hor zuek baduzue marka estilo propio bat, bezero etortzen denean eskaera batekin hor nasten da zuen estilo hori edo guztiz librea da bezeroaren eskaera, nola dijoa? Nik uste azkenen egia da, normalen jendeak ezagutzen dizula, zuk diseinatzeko edo dakazunera, normalen ja jakitea. Azkenen gaur egun Instagram bidez, edo nik uste izuelenago, eta gero horregatik etortzea normalen zure estudioa. Orduan nik uste gehienetan antzekotasun minimo batzuk eukite ditugula. Bai egia da azkenen nik nire eradakatela diseinatzeko eta esatetena, volumenak eta gustatzen eskit, baina, klaro, alda etorri ezkon gai bat, esaten, nahi gustatzeit oso gauza erorik, azkenen bere eskaera da gustako garrantzitsuna. Orduan azkenen beti horta adaptatzea, bai saiatzea, gure toke pertsonala ematen, baino bere gustotikan aldendu gabe beti. Hori guztiz, nik uste bai dela oso garrantzitsua bezeroak nahi duna kontuan eukitzea eta bai volumenetan, telan, koloretan eta dana, baina gero baita egia da, agian bezeroak batzutan ez dakila zer nahi duen, edo noruntza jun nahi duen, edo orduan bideratzeko bide horretan, bai sartzen dela nolabait gure gustoa, gure preferentziak eta dana, azkenean, ez dialako igual egunerokotasunean ikusten, holako volumenak edo teknikak eta orduan, begia, egin arazten diogu ikustea beste nolabaiteko diseinuak eta hola, eta agian ere kasuan adibidez, bezero pribatuekin tala lan egiterakoan, aholkatzen uzten diate. Igual zuri hobeto datorkizu, ezakitze silueta edo, holako volumenak ezakin nun tal. Baina gero baita musikariekin, bai jotzen dutela gehien bat, behaien estilora zer nahi duten lortu estenatokian, zer sentitu nahi duten bertan, presentzia gehiago, gutxio, tal, mugimendua, orduan horretara baita moldatzen naiz ni. Eta hor baita, sartzen dian hola baita behaien konfiantzak nigan, esaten, uzten dizugun nahi dezuna egiten edo holakoak. Horre iderzuk dakazu, musikan Janus Lester, Merina Gris eta hor baduzu tokitxo hori, ez? Bai, egia esan, bai. Poliki ez dakit, sortatzen junda eta egia esan oso pozik nago. Bai da, alor bat, enekala pentsatua eta egia da, asko gustatzen zaidala nahastea sastreriako teknika tradizionalak, estenatokiko jantzitegiarekin, espektakuloko jantzitegi honekin, oso bisuala dana, eta azkenean sormena areago iten zait. Eta ez da txaketa normal bat, ezkongai batentzako, edo orduan, bai aurkituetela nolabaiteko balantza bat bezero pribatuekin eta bai musikariekin. Eta bai, oso pozik nago egia esan. Zorionak, bilei, desde luego. Nola definituko zenukete zuen estilo hori, ez? Pixkatola gure publiko maitea jakiteko zertan egiten duzuen zuen estilo propioa zein den lana, ez? Hor esan duzu tradizioa, zuk volumena, definizio bat ola zehatzaz badare halko zenukete eman? Nik uste azkenen, ni saiatzen izena dara, emakume hori, nik azkenen emakumeen arropaitet, orduan, hori, nik saiatzen izena da azkenen behaieko, pixka sentitzia, segurtasuna, behin, aki esto jo esatetena, eta azkenen, nortasun hori, islatzia, aldeten, volumenakin, esate izatena, tela ezberdinakin, oialaken azkenen, tekstura ezberdina jokatzea horrek azkenen, pixkatiteu, kontraste ze hori, indarra emateuna baitare, orduan ikusten nire ezaugarri garrantzitsuna hori izango litzakela pixkat. Nortasuna eman, kontraste horiekin, volumenakin, eta bar. Nire ustez, nire kasuan igual ez da gehien bat, ez da gehien nabarmentzen siluetetan eta igual kanpoko itxuran, baizik eta igual barrutikan, bai gustatzen zaidalako hori nahastea sastreriako teknikak edo zein tela motara izan ez dakit
tela tradizional bat, hola artilea, edo izan impermeablea dan nailon bat, edo olako zerbait. Orduan, bai gustatzen zaidala olako nasketa bat sortzea, eta bueno, teknika tradizional horiek pixkat gaur eguneratzea. Eta gaur egungo piezak egiten eta hola. Da pixka zuen lana, ez? Tradizioa joskintza, eta aldi berean garaiari lotutako horrelako trajeak, piezak, ipatu zuen biak konfiantzan, nahi duzuela zuen pieza janzten duen personak sentitzea konfiantza hori, modak ere balio du horretarako? Guztiz. Osea, azkenean nik uste bai dela zerbait pertsona batek sentitzen duna, ez? Osea, ateatzen zeanean, igual, ez dut mespretxatzen txandala, baina txandal batekin ateatzen zea batzutan, eta, bueno, baina ilun bali mazadezu zurekin, bueno, eske jarraitu dezakezu pixkat iluntasun horretan, baina igual arroparekin transmititzen badezu, eta aurkitzen badezu zure puntu bat edo gustatzen zaizuna eta estiloan, esanet, egia da, beste energia bat aldizula aportatu, edo beste jarrera bat ematen dizula, baita beste presentzia bat, inkluso joneke volumenak eta egiten baitu, emakume horiek presentzia handia eduki behar dute azkenean, eta eske hori, hemen nago. Bai, nik uste gehien bat, eta ez dela txandala bakarrikan dela nola jaztezun baita ere txandale hori, azkenean aldezu jantzi. Venga, ez dakat pentsatzeko gogoik, eta gaur ez dakat ezertako gogoik, eta jantziko txandala goiti bera, eta venga, kalea. Edo, nahizun, azkenen, pixka pentsatu, eta gaur, nahi dut, pixka, bazekin naho, nortasunakin naho, eta erabiltzezu pixka, gehiago jolastezu zure jazteko erakin, zaude goguakin, igual, gaur, en plan fantasia. Ingoet proba, jantziko, azkenen ikuste bai matizula pixkat. Hori, jolasteko aukera hori, eta egunen bertan edo momentun, sentitzen hori transmititzeko aukera, nik uste. Posizionamendu hori partekatzen duzue, eta baita ere moda jasangarriaren aldeko apustua egiten duzue bilek, nola topatzen duzue egoera, Donostia, gaur egungo garaia, zuen apustu horretan? Oso zaila, Bai, azkenen iritzi zaitu apustu zaila dela gaur egun. Azkenen saiatzea zure ingurutik kontzientziatzen jendia eta pixkanaka transmititzen, hori dena gaur egun daun situazioa. Baina azkenen bakite bai zaila dela, azkenen, egia da apustu bat imarrezula, inbertsio bat imarrezula, eta ez dara erreixa ez dara. Orduan, nik uste pixkanaka, alare, bai egaleriste momentu batea, jendeak geota gehiago inbertitzeula denbora edo dirua edo X, azkenen, gu bezalako marka txikita gerturatzeko, eta ez nik ezkon gara bezala esango dute, baina, baude marka hondik azkenen oso ezaguna dianak, eta bai ustez, geota gehiago, aidela jendia atelier txikita gerturatzen, eta behintzat, ezagutzeko aukera ematen, eta, ni egia esan, dagoen zea penagarria balimadare, pixkanaka ilusio igual positiboa nahet izan, baina uste pixka eta idela gerturatzen jendia. Nik jonek bezala ikusten dut, azkenean bai dagoela, komunikatzeko puntu bat, non gazteak ikusi behar duten zer dagoen fast fashion baten atzean, zer dagoen Inditex baten atzean, eta hori dana, eta orduan gu justo kontrakoa gehan ez, azkenean hor bai sortzen dela, bretxa handi bat, eta egia da, gu azkenean bai ez egiala fast fashionarekin batera, orduan, bai dela mentalki oso aldaketa handi bat, orduan, nik ulertzen dut oso zaila dela, azkenean, gero baita bakoitzaren egoerak oso ezberdinak direlako, bai denboraz, bai ekonomikoki, eta bai beste edo zerrengatik, orduan, errespetagarria da, baina baita ere nik uste kontzientzia sortu behar degula poliki-poliki, komertzio lokalak gehiago egoteko eta ez gutxiago. Azkenean Donosti batean bai ikusten dalako gehiena dela marka handiak, bai arropetan, bai beste edozerretan, eta dana dela azkarra. Ez dizu sortarazten, ezakit sentsazio bat pertsonalagoa, edo, ezakizu ez da, batzutan zein dan dependienta, edo zein dan dependentea. Iristen puntu bat, esatezuna, bakarrik nago dendan. Orduan, nik bai usteet badagola bezero
bueno, ba, multzo bat, bai nahiago dutela, igual, ba, esperientzia pixka gehiago euki, pixka pertsonalagoa egin, igual, diru pixka gehiago, bueno, ba, inbertitu, azkenean, eske bizitza guztirako irango izun pieza batengatik. Eta, bueno, ba, azkenean olako piezak, bueno, ba, sentimendua sortzen dute, nostalgia pixkat, eta orduan, bueno, ba, nire bai iruditzen zait, badagoela hori, ba, bezero multzo bat, ba, horren bilela poliki-poliki. Nola da nostalgiarena? Bezero batek hori sentitzen du neurrira egindako pieza bat duenean bere eskuartean, edo... Osa, nik usteet, bueno, igual horian ere perspektiba, Osea, Bota. Osea, nire iruditzen zait, pertsona batek erentzian jasotzen dunean bere amonaren, aitonaren, jertxea, amerikanak edo olako piezak, bai sortzen dutela, osea, pieza hau nire familiako batek jantzizun eta dago super ondo. Eta orduan nik baita jantzi ezaket. Orduan, alde horretatikan, saiatzen naiz, ni, bueno, lotzen, olako jendearekin, azkenean, transmititzen behaiei, arropa hori, guk egiten duguna, bueno, denboran zehar jarraituko dula ondo egoten, eta azkenean, eske zure bilobek jantzi ezaketela. Eta, bueno, gero baita da gure jantziteian eta ez diala zentimetrokin josten, osea, bai uzten diala zati handiak, orduan, bueno, badakatela aukera zabaltzeko edo estutzeko eta olako gauzak, orduan azkenean, horiek bai albidetzen dutela, nostalgia hori sortzea, mendikan, ezakitzen bat amarkadetan. Claro, zure familiaren edo zure personalen memoria historikoaren simboloa da prenda bat, kasi, ez da? Bai. Bai, azkenean alare, nik nire aldetik ezko gaiak, igual bilobek ez zitu jantziko. Ordu ni bestera batea, azkenean, emate bezez baina, bueno, zebai saiatzek gala gaur egun baita ere, bueno, lehen oitezian soineko hauek, esate zuera munduztiak. Eske, nik ez denai soineko batin, da arbairuan jaso, eta hemendikan 100 urtea arbairuan jarraitzea funda berdinen, orduan gu bai ite deula lan baita ere, bueno, bi piezatako erropak iten, edo, bueno, gero erabili ahal izateko modu batea egiten naiz eta egun berdinen, bueno, ni soineko nahi dut, nik, ez dakit, mono bat, galtza batzuk, gero saiatzen naizena da, bueno, bi pieza egiteko, bueno, ahal bideratzen, berandugu alemadare, bueno, alde egin konponketa bat, eta bai gero erabili behintzat, bueno, bilobek igualez, baina, bueno, zu urteetan zehar, galtzauek erabiliko ditut, gero azkenen, bueno, blusa bakera batekin, blusa txuri erabilikoet, galtza bakera batekin. Azkenen pixkat, bueno, erabilela hori bultzatzeko baitare eta ez gehatzeko funda baten, 100 urte, azkenen. Claro, erostea arropa gehiago eta gehiago dakazunian armairuan aukera. Eta azkenen, bialaketa ez dake inungo zerikusikan, bukaerak ez dake zerikusikan, orduan, horrek ustezuna da baitare, ez izatea galtza bat erosiko zuna aurten, eta hurrengo urten ja, bueno, cambio, porque ya silueta aldatua eta siguiente. Azkenen hori dana, bueno, saiatzea kontun hartzen, eta nik behintzat egia da ez dela inbeste galdez dizuenen. Aurten zera matea? Nik egia esan galdegarri beti berdinen anteot. Ez dakit zera batean. Azkenen gukite deuna moda temporal bat, urtetan zehar erabilializateko. Guztiz ados, nik baita, ez diot arreta jartzen tendentziei, eta azkenean horrek bai bultzatzen dulako kontsumitzea, areta gehiago. Eta sentiaraztea, bueno, zehoze falta zaizula, ez, azkenean, eta orduan egia da, bueno, gukolako tendentziekin tola ez lan egitea, bai moteltzen dula moda, eta, bueno, askoz ere jasangarriagoa egiten dula, azkenean. Zue armairuan prenda kutxun bat? Zuekin dakoa edo familiar batena, lagun batena, olako esatezula gaur, nik hau jantzina eto beto sentitzeko? Ezken nik uste, nik adibidez, badakatela zea asko, nire lehenengo kolekzioa nik uste izan zalako, nire boom, bizitza guztia nire ametxetan zeon gauza bat, realidade intza momentua. Orduan, jende asko esatezian lehenengo kolekzioetik, prenda sueltok, galtzia dena saltzen itun. Ez da bat saldu, nire gurasoen tristurako dena dakat. Orduan, nik esango nuke lehenengo kolekzio hori dela, dakatelako kariño espezial bat, azkenen ordu asko izan zialako, nire lehenengo aldik izan zialako, eta dalako, hori, nire lehenengo umia bezala. Azkenen kolekzio hortan, ordu asko, eta asko ikasi nun baitare. Esango nuke hor hasi nintzela nire oaingo lanakin. Orduan nik uste hori dela. Maitasun gehiena, zea gehiena transmititzeiten
kolekzioa, ez da prenda, osea, ez da... Kolekzioa bera. Hori da. Eta copyright kolekzioaren koloren aukeraketa beti uki duzu argi, edo momenturen batean esan zenun gorria izatean edet. Nik uste azken kolore gorria nahi asko gustatzen zitzaidan, baina bai transmititzen ziala, emakumean indarroi, osea, de hecho, inunen kolekzioa, esan nun, mira, ondo oso zoriontu sentitu nintzen, ze azken modelo denak esaten ziaten, kolekzioa jantzita oso indartxu sentitzen ziala, eta esaten genuen, hemen nago, hori, nortasun hori ematen zilela, osea, azkenen nik uste, Espain gorrik oso zeak dira nire gan, azkenin zitelako, ematizuela, indar txiki hori, naiztak beltzez jantzita jun, toket gorri batek ematizula, bai, ze hori, indar hori nahi nula transmititu emakumeana, eta bai, nahiko argi eukin nuna ziratikan. Lortu ezu. Zuk eider baduzu prenda edo kolore inkluso la zuze berezirik? Nik adiez, jone bezala, badakat graduazioko kolekzioko pieza bat oso kutsuna detena, gura uste asko eman zizkialako, eta azkenan pila praktikatu behar izan nun, azkeneko pieza egin aurretik, eta orduan nik uste dela un amor-odio bezalako bat, hor dago, baina asko gustatzen zait, ondo batea zalako, orduan hor dago, eta da txaleko bat, txaleko urdin bat, daka poltsiko bat de un ojal deitzen dana, dakalako motapeta txikitxo bat, eta hori da oso teknikoa da txaleko akoltxatu bat, akoltxatua daka sostengu bat, hori makinakin eginda nahiko ezberdina, ez da tradizionala, ez karratua, ez borobila, ez ezer. Orduan, hori da nahiko kutxuna etena, hola, teknikoki dana, eta hori sentimentaki, samonaren amerikana bat. Eta horregatik handa pixkat, nik hortik antiratzen da gehien bat, nostalgia eta orduan, bai. Jendia etortzeana bere prenda batekin eta konpontzeko eskatzeuna edo moldatzeko edo, hoi posible da, zoi eskatzia? Bai, posible da. Badago, nire kasuan, badago aukera. Egia da, depende ze prenda datorren estudiora, igual, zarako kamiseta bat balin bada konpontzeko, hobeto datorkizu, tristemente, berri bat erostea, ez dezulako ordaindu nahiko konpoketaren prezioa. Azkenean, hor baude, kontrasan batzuk, norberaren gan, baina bai baude beste kasu batzuk, igual, familiar baten galtzak konpondu nahi ditula berak jantzializateko edo emagusen bertan aurkitu duten galtza bat, konpondu nahi dutela, aurkitu dutelako ezakizen markaarena dala, ezakizer, orduan badago aukera eta azkenan bigarren bizitza bat ematen zaie arropei eta hori esan oso ondo dagoela ikustea. Bai, nien justu azkenengo aste honetan baita etorri zitean neska bat, beramonan beroki bat konpondu nizula, azken oso ondi ezalako, eta hori zan sastreriak imindako beroki bat, eta, klaro, nik esaten niona zan, azkenen dia urte pila bat azken berokik, eta, klaro, azkenen gero pixka bultzatzei zure bai pentsatzea, askotan nahi duena da moldatu eta gaur egun eramatean modelo bat. Baina beroki hau da patroi hau, azkenen, klaro, ezin da eskatu den guztia ez dara. Orduan esplikatu behar diezu, azkenen itia da honan barrenen, ze itia dakazen zu, ze, klaro, azkenen zuke ez dezu nahi beroki oso hon batzan, eta ez dezu puskatu nahi ez dara, indazio hon patroi guztia, azkenen moldatzeko, azkenen nik uste itzen berrezuna dela, behakin baita ere, zer nahi duen, da zeiteko gaitzean zu, o zeiteko dispuesto zauden. Azkenen, ikusten duzunen beroki oso onak, azkenen esateizue. Bera, ez batzu erabiliko, eta hemen estropezio bat eiteko beroki oso onak dianen, nahioet hola utzi nire aldetik, eta hola erabiliko alemazu lau aldiz erabili, baina azkenen pixkat errespetatu baita ere, indadagon patronajia, lana, azkenen ez gehiagi puskatu, esango nuke. Bai, limitak jarri behar direla, eta norbelak badaki langile bezala, ez? Zertan bai eta... Bai, azkenan estiloa baita guztiz aldatu beharko litzake, gaur egungo estilora moldatu behar badezu. Ze, orduan, ez dakatzen zu handia. Oso ondo bikote gauzak argi. Irira ekarrita joskintza eta gaurko solasaldi hau,
biak ibili zeate edo zabiltzate hiriko beste eragileekin elkarlanean, inauterietako piezak sortzen zaude, Danborradan ibili zarete, nolakoa da hiriarekin Donostira ekarrita elkarlana? Jo, niri, Danborradako lanak sartu zitzaizkidanean, asko gustatu zitzaidan, egia esan galtzakin nituen, baina asko disfrutatu nun, naiz eta tirada luzea handi bat izan, ez dakit, giroan sartzen zea poliki-poliki, egia da batzutan nekatua zaudela, baina egia da, polita dela, gero ikuste dituzu argazkiak, Danborrada jotzen, eta niri Danborrada asko gustatzen zaidala, ikuste dituzu hor desfilatzen, eta esatezu, que guapos. Claro, bai, ez dakit, badaka xarma bat hor, aportazio txiki bat, ez, azkenean, zuri gustatzen zaizun ekitaldi baterako. Orduan, polita iruditzen zait. Eta nien jauterita, azkenean izan zen egia esan dela 2 urte inun lehenengo aldiz, hori karroza bat, eta pixkat ez usten harrapatu zian, enekan ideaik Donostin olako zaletasuna zeola inauteritako karrozekin. Badago, bai. Idea, nik ez dago zin tolosaku nahi zorten. Donostin zago, Eta hori kontaktu konjertziarenekin, ziren ez jangitasunetikan, zan, saiatuko gaiten, eta azkenean, esate duna, egia da ez dala gure lan, nire kasu mentzat ez da idilikoa, azkenen da oso produzio, oso antzekok dian gauzakiten, eta dana, hori, produzion. Orduan, ondo pasatzen zuz, azkenen, hasiran diseinatzen, oialak aukeratzen, azkenen gure zure saltxan, nire saltxan nago baitare. Baina hori, gero ikustituzunen, karroza osoa, eta denak dantzan, da ikustezunen, dena zukin dezula, zadezu, atzetik handagoen lan guztia, kontuatzea eta polita da baitare. Dakazun meritua, dakazuena. Hori egin izanagatik, ez? Azkenean ere, moda bada kulturan parte, eta kultura da. Justiz. Hor badago kalian beste ikuspegi bat, edo hor nola sentitzezu hori? Zer dutzetik, Ja. Zueko sorgiak azue, moda kulturala da, kultura dela. Denek dakite hori, denek ikusten dute horrela moda da zerbait igual leheno aristokrazian edo elitean ulertzen zena, hor badaude talkak? Nire ustez, badagoela jendea, bai dala konstiente, modan, pixkat, augean dauden tendentziak eta hola, bakatela zer ikusia, bai politikarekin, bai kulturarekin, bai egungo egoerarekin, eta beste asko kezakatela inungo jakintzarik horren inguruan. Orduan, baina nik ustetegia da jakinduria gutxio da hola, horren errefleju dela moda kulturarekiko eta egoera sozialekiko, eta hola, azken entzakit, inteatu zaten, baina Pantonek atea du kolorea dela txuria, no esateko? White dancer. White dancer. Hori, dantzari txuria edo lako zerbait, eta da bastante, nire ustez heavy hori aukeratu izana, porque betianik kontsideratu da txuria, askatasunaren irudi, lasaitasunarena, ezakizer, eta gaur egun nik uste ez gaudela inungo, holako puntu batean. Orduan, iruditzen zait pixkat, esanguratsua, hori da, bai. Esanguratsua, dala pixkat, pixkat, ez dakit, jendea lasaitu nahi duten, edo nahi duten erakutsi beste nolabaiteko itxura bat, edemaz, lasaitasuna. Hori da. Ezkaren begibistatik kentzeko igual dauden atzetik dauden arazo danak, eta pixka begik tapatzeko, eta esateko, venga, white dancer, vamos a bailar, dena paz y amor, eta azkenen, uste beti ondian zeak diala, así que... Modare bada bozgorailu bat, ez? Markatzeko posizio politikoak eta esateko argi munduan nola dagoen, zegora dagoen, eta zuek ze iritziak azuen horren inguruan, ez? Azkenean, eta erabiltzen duzu zuek aukera hori. Bai, nire iruditzen zait, azkenean, oain atzera bota eta 5 urte edo, ez izala pixkat oso modan, kremak, nahiko kolore oso, ilunak, apalak bezala ez, eta egia da, pertsona bat ikusten dezunean kaletikan, naranja batekin edo arroxa batekin edo, esatezu, joder, azte notar, ez, pixkat, ez ibili kaletikan,
zakit, izkutatuta, edo hola, orduan, olako pertsonek, bai erabiltzen dutenean olako tonoak eta hola, pixkatu sartogoak dianak, basatezu, oso ondo, osea, super ondo, ez dakit gustatzen zait, eta niri adibidez bai gustatzen zaidala, estenatokiko jantziekin tola, hori, pixkat, erabiltzea azkenean ez, porque estenatokia handia izan da, abeslariak presentzia gehiago lortu behar duten, bai volumenarekin, baina bai igual koloreakin eta teksturakin, eta orduan brilloa bali madakae, orduan argi batek ematen badio diagonalean, brilloa emango dio ezakindundik, baina bestean ez, orduan olako jolasak itea. Eta egia da, olako tendentziak nik alde batera uzteitu dela, osea, eske ez di joazte inora, nire ustez. Bai, ez da izutena. Nola oso da temporala da gure moda baita ere, azken aldan, gutxina sartzegea hor. Aldi berean bazarete garaiaren alabak, tokatu zaizuen garaiaren alabak, eta zaudete sare sozialetan murgilduta, lan horretan, Euskadi Irratian tal, ez? Eta toki hementxe bertan ere, Amika Telebistan da, orduan hor tokatzen zaizue. Ere egotea, zemuzkoa da egoera. Nire aldetik, terrorifikoa. Eta azio merredaketena da gutxina gustatzeiten gaia dela, o gutxina gustatzeitena, gaizkien ematen zaitena. Orduan, azken normalen, bizitza normalen pasatzea egun bezala, gaizki ematen zaizkiguen gauzak eta zaizkigu asko gustatzen. Orduan, nahi asko gustatzen zaiten da, ordu asko kentzen zaizkiten, azkenen gure lana oso eskuz egiteko lana da, ordu asko daude atzetikan, nahiz eta guk, soineko bat, edo amerikana bat ikusi zuek, azkenen guk ordu asko daude atzetik, josten, erabakitzen, preokupazioak eukitzen, orduan horrekin gainea erakutsi hori munduai lanen gaudela eta ze ondo ite deun lan, azkenen nahi oso neka zaite zait, azken hori. Dalako lan bat ez zaitena gustatzen eta ez zaitena ondo ematen, ordu asko kentzeskit, eta pixkat hori, da como amor odio, más odio que amor, baina pixkat hor nabil. Azken pixkanaka. Bai, kasiko dugu. Bai, ni jonekin nago, iruditzen zait dela azkenean, gure lanaren parte, hola onartu da sozialki, eta gure parte da, eta egia da, azkenean zu lanean balin bazaude, egun barra bazea pentsatzen, eske angulo honetatikan, egin badar badet ezakitze bideo, atzean ikusten dira dana ariz beteta, edo tela zatiak, eta esatezu, eske, oain ez hasiko ezakit estudioa txukuntzen, eske lanatea behar dut aurrera, orduan, klaro, kasu horietan, niri iruditzen zait, ez dakit jendeak nola egiten duen, olako, jostunak dianak bideoak ateatze dituztenean eta hola, ez dakit nola egiten duten, hainbeste bideo ateatzea astero edo, hilabetero sikera, iritzen zait dela barbaridade bat, nik bideo bat egiteko, eske igual botatzen ditut 2 ordu terdi, 3, entre hemendikan atera, entre soinuak, eske ez dakit, ez da kontrolatzen alor hori. Hori da, orduan, klaro, ez egun kontrolatzen alor hori, eske denbora piloak entzen digute, eta autobusan imar badezu edo etxean, eta eske ez da gozagarria, egia esan. Barko ez truekea, lagun bati oparitu pieza bat eta lagunak egita bideoak eta horrelako zerbait komunitatean, ez, bestela. Bai, haude lagunak hor pixkat esaten benga, atea gaurri goago, orduan, badia pixkat hor gogorazten dizutenak, oseake. Hortxe, importante lagunak egotia. Komunitatea justo horren arira ez, ematen du joskintzaren mundua dela zerbait oso bakarkakoa dena edo, baino entiendo zuen inguruan, ulertzen dut zuela sarea eta jendia, proveedoreak, igual argazkilariak edo kontaktuk, nola ibiltzen zeate beste eragilekin elkarlanean? Esan niri pasatzea da, Londresetik han bueltan, aurkitu naizela oso, nuen jakin nola kontaktatu jendearekin, nola hasi konbertsazio bat beste jostunekin, eta hola, eta egia da, iruditzen zaidala, ez dakit, igual nik dakan estigma honi buruz, dela mas de, ni nerearekin, eta jazta. Baina gero egia da, jendea ezagutzen noan enean, eske, badagola giro oso sano bat eta oso polita, eta egia da, bai dagola guai, olako egoeretan, pertsona berriak ezagutzea eta polita dela. Eta egia da nire kasuan bai dakadala, bazkat lagun batzuk behaiek bideografoak dira eta argazkilariak eta orduan behaiek bai laguntzen diatela argazkiak ateatzen,
bideoak etala, bueno, ba, kanpaina bateako, xiran, kanpainantzako tala, eta horren, bueno, behaien babesa badakat, behaien eskuzten detelako, eta lagunak janez, pues itegu trueke bat, osea, xira bat ematen diet, behaiek bideoa, osea, bai da pixkatola, egia esan edo afari bat, edo lo que sea, osea, que, bai. Importante, komunitatea, zure kasuan ere. Bai, eta nik azkenen berdina, botatu nintzanen, bai iritsi zitzaiala zala oso kreatiboa danez, azkenen jendeak ez dula asko konpartitu nahi, bueno, ze hori nekan burun, eta gero azkenen, editorialak eta pixkanaka egiten hasi nintzen, hor azkenen, elkartzea baita ere mundu ezberdinetako jendia, argazkilarik, bideografok, makillatzaileek, jostunak, pixkat denetikan, orduan gero egia da azkenen zuk benetazko beharra dakazunen edo, idea dakazunen. Ingo desfile bat argazkikateko ditut, edo zer gauza azkenen bai kontaktu bilatzen jotezela bideen zehar, eta oso polita da azkenen hori baita ere. Bestela ezagutuko ez nituzken pertsonak, azkenen ezagutzitutelako. Ambito desberdinetan lan aiteguelako, igual ez gehalako gertukok, eta azkenen ezagutzituzu. Eskerrak sarea eta komunitatea, nakagula. Eta gero ere egia da, olako kasutan, elkarlan bat dagonean, elkarrekin azten juten zea, behaiekin batera, orduan hori polita da, batek deitzen dizu, behar dut, ezakitze jantzi, ezakitzer, lortuko izut. Edo, behar dut, bideo bat itea, argazki bat itea, honetarako, porque ezakitzer, posingo izut. Orduan nola, goaz pixkat, batera azten, ez, azkenean, eta hori nire ustez bai polita dela. Elkarrekin handik ikastea. Baita, azkenen igual, zuri burratuko zitzaizkizun ideia baita ere eskatzaizkizue, orduan zu baita ere zoaz portfolio bat iten osatzen zerbait desberdinakin, eta azkenen, azkenen nik uste egitanak gehitzeula, baita ere. Apuntata, hori. Amaitzeko azken bi galderak urrengo urtetan nola irudikatzen duzu zuen proiektua, zuen estudio edo atelierra? Neri, iruditzen zait oso galdera zaila, hau. Horregatik azkenekoa. Neri gustatuko litzaidake, estudioa montatu eukitzea, grosen, eta, bezeroak, aurten baina pixka gehiago eukitzea. Pixkanaka gehitzen jutea, eta, lantzaileak sartzea baita, nik, reto moduan hartzeko, eta, ikusteko, eta gauza gehiago ikasteko tala bidean zehar, eta nik ustat horrela ikusten dutela, gustatuko litzaidakela horrela ikustea, funtzionamendu batekin, ekipo batekin atzean, hori izango zen ideala, ekipo bat eukitzea. Horrela izango da, seguro. Zuk proiektatu. Ja. Baina bai. Nik uste berdina, azkenen, pixkanaka, gero eta jende gehi sortzi da telerrea, eta azkenen errestasun hartzen jutia baita, esan dugu bezala, azkenen urteek emateuen ikuste erakusteue lan hontan, eta gero eta urte gehiago eraman lanen, azkenen gehiago dakigu, eta gehiago disfrutatze dugu baita ere, gauzak itiaz, azkenen, era desberdinak dazkigu iteko, produzitzeko, azkenen irutzeit, disfrutatzeko almen gehiago ukiko genukela, orduan, hemen dikan bi urte esperoet, oain baino gehiago jakin gotela, eta oain baino, jende gehiago etorreko atelierrea, eta disfrutatzen jarraitzia, zuentzako erropaiten. Dudik gabe, hola izango ala. Eta zer gomendatu, astear dagoenari, horrelako munduntan? Nik uste azkenen, pasillo hori ez galtzea. Nik uste esan dizueten bezala, hemen balemanao pasillo horregatik handela, eta azkenen idea garbi balimadazka, pixkanak balimadare, ate ingoala. Eta azkenen, guk eukiez balin badaure, azkenen, nimentzat hemen nahola, eozter kaldera, eozein, hau nola itea, bestia nola itea, hau nola intzenun. Jende asko galdetu izan dut, karrera egiten hasi nire, eta noa juntzina, lasei galdetzeko, eta erantzungo dula, dakiguna behintzat, ez dakitena ez, baina dakitena buruz, lasei asko gomendatuko niokela, orduan, nik uste hori. Neri iruditzen zait, euki beharko luketela kuriosidade puntu bat. Ez gelditzea irakasleak ematen dion basearekin bakarrik, sino esatea, baina zergatik. Porque askotan esate izute bai, bi gehi bilau, baina zergatik. Kuestionatzea. Hori, kuestionatzea pixkat, eta norberak horrela, bai sortzeko aukera eukitzea, bere kriterioa edo bere preferentziak, eta gero insistentzia eukitzea.
jun sastreria batera, eta ez esaten baizute, jun hilabetera, berriro, eta benetan esatit, osea, horrela, eske sartuko zea, por pesada, baina sartuko zea. Eiderren agun. Ez, osea, eske niego nintzen, ezakitzen bat sastrerian atetan jotzen, ezakitzen bat alditan, eta batek esan zian, segi horrela, osea, bera ezan jefea, segi horrela, eta sartu nintzen, eta orduan, bueno, osea, benetan, porque horrek bai erakusten dula, bueno, insistentzia eta hori da, gogoa. Osea, ez de, bueno, hori da, porque eske ez dizute baietz esango lehenengoan. Hori, argi euki. Osea, oso ondo bikote. Eider Jone, plazerrutxa izan da, gaurko elkarrizketa, segi horrela, plazeretik gozatzen zuen lanbide honetaz, zoragarria dela. Eta eskerrik asko Bagera elkartea, Irutsuloko hitza eta Hamaika Telebista. Gaurkoagatik eskerrik asko zuei denei etortzagatik eta hurrengo saiora arte. Mila esker.